Bueno, atxaldeon denoi, aseri zaila naiz, Gipuzkoara, Tolosarra. Bertan, ez? Indikan, ordu erdi batera. Eta beti egon naiz prest, bai Euskararen alde, edo Euskararen alde, halako proiektua, Nafarroa Oinez, gauza lagundu, burutu edo laguntzeko, ez? Ikusten den, proiektu boia gazuela aurretikan, haute Nafarroa Oinez aurrea atatzea, ikasleen, irakasleen lan handia dago aurretikan, eta lan hori esker, gero zuen, zuen senide eta halako korapilo hori luzatzeko aukera izango dugu halako proiektuekin, ez? Pixka dira, azkeniko urte hauetan nik egindako 8.000-koak. 8.000-ko hauek egin ditut beti edurne pasaban, pixka historiaren nagusi dela, ez? Edurne pasaban da Euskal Herriko neska bat, Tolosako neska, eta irizan momentu bat dagoela bera 8.000-ko eginda, eta ja planteatzen da munduko lehen emakume izatea 14 guztiak egiteko, ez? Horako proiektu hori egiteko behar du lantalde bat, garitu Mendizabal bere orduan, urtean ibiltzen geha 2 espedizio etxetik kanpo, hori esan du 4 edo 6 abete etxetik kanpo. Oso proiektu serioa da, diru asko behar den proiektu bat, eta hortan nik pixka suertatiko pertsona sentitzen ez, hori aukeretzen delako lana utzi, esan diate proiektu bukatzerakoa lana itzutzerakoa lana izango etela, orduan gaur egun hori ez da gutxi, eta gautan nago, ez nahi laguntzen, ez? Guretzako Daulagiri mendia mendi berezia da, berez, ez da jakingo zuen, Daulagiri Euskaldunek egin zuten lehen 8.000-koa da, gazte ginela, 20 ginelea. Oso gutxi, 22 urtekin, bai Edurne, bai ni da beste lagun batzuk, ausartzen geha, esan ez, bar dugu 8.000-koa egitera, ez? Daulagiri mendia. Oinez, 8 edo 9 orduko saio izango zana, helikopterokin egiten dugu ordu batian. 8.000 metrotara irisi arte, dira egun asko. Bai behar da, gorputza, altura horretara egokitzea, ez? Aklimatazioa hasiten dana, ez? Hori da, bertan, oxigeno gutxi dagoelako, da gure gorputza, gure motorra, ez dauka gasolina, ez dauka oxigeno hori. Hau da, justo Daulagiriko gainurreko eguna, iluniontan, pixar ikusten da, zer dira 4.000 metroko desnibela. Eta hau da pixka, gainurreko eguneko pausua, ez? 1.000 metro egiteko, da dugu ordu bete. Horrela kalkulatzen dugu. Guk angora iristeakoan goaz limitian. Nahiko daukagu gailurra egin eta gesterako.